Gorila har bat ikusi duen orok badaki animalia indartsua dela, muskulu handiekin. Baina paradoxa da gizakiak direla arriskutsu gorilentzat, eta ez alderantziz. Ekialdeko gorilaren habitata guztiz suntsitu dugu. Txinpantzeena eta bonoboena apurtu dugun bezala. Gaur egun 8.000 ekialdeko gorila, baino gutxiago bizi dira. Mendebaldeko gorila Gabon, Kongo eta Kamerunen aurki daiteken espeziea da. Eta gehiago dauden arren, 200.000 inguru, arrisku larrian dagoen espeziea da. Gizakion guda zibilek, eizak eta ebola virusak nabarmen murriztu dute populazioa. Plazerragatik zein gure gatazkengatik hiltzen ditugu. Eta euren bizilekua suntsitzen dugu. Etengabe. Gizakiok gorilak erabili ditugu gure beldurrak irudikatzeko. Arrazismoaren irudi izan dira. Natura kontrola ezinarena eta kolonialismoaren historiaren parte dira. Baina gu gara gure lehengusu urrun hauek hiltzen ari garenak. Dian Fossey ikerlariaren historia kontatzen da Gorilak lainopean filman. Akaso gorilentzat gu garelako belaino artetik datorren animalia basati eta arriskutsu hori.